51 urte daramatza gorabidek desgaitasuna duten pertsonen presentzian gizartean areagotzen. Ospatzekoa da eta horretan ari dira egun osoan voluntario, senitarteko eta langileekin batera. Gorabide bezalako beste elkarte asko daude alegin berean. Hirugarren sektoreko elkarteak dira guztiak erakunde publikoen inbertsioa eta babesa duten elkarteak. Baina hankaz gora jarri daiteke lan egiteko era hori, merkatuen leia librea dela eta edozein enpresak hartuko lukeelako horren ardura. Jaurlaritzak alduen guztia egingo du hori gertatu ez dadin. Beraiek jakitunak dire arlo honetan eta hori balorean ipini behar dugu eta gu nahi dugu beraiekin etorkizunean aurrera eroatea gizarte zerbitzuak. Bizkaiko Foru Aldundian ere jarrera berbera dute, eskaintzen den zerbitzua kalitate handikoa dela eta horri eustearen aldekoa da. Gure nahia izango zen gutxienez oin moduan jarraitzea eta hirugarren sektoreko enpresak aukera izatea oin moduko adjudikazioak eta zerbitzuak eramatea. Europako Parlamentuan hasi dira eztabaidatzen legea eta abendua bitartean jakingo dugu erabakia. Bitartean urritasuna dutenen bizi kalitatea hobetzeko txostena aurkeztu da gaur eta kalean festa gizarteratze prozesua eten ez dadin.